Arratsaldeon, berandu, nabiltza. Eta nire jabotzak ere ez du asko laguntzen. Arbutxu bat telefoniko naiz. Bueno, ezer ez baino lehen, barkamenak eskatu, bale? Geneukan link bat, bueno, bidali genizuen esteka, hasi gara gargu izan frogak egiten, eta antzalein ez burgun, geratu da grabazio hori YouTubeko kanalean, eta gero, lan hori, zera, hori, linkarekin izan dugula arazo bat, eta grabazio geratu denez, ba, aurreko bidali dizuegun aurreko esteka, antza balio gabetua geratu da. Bale? Bueno, badakigu egon gara konprobatzen orain sartzen ari zaritela danak. Bidali dugu beste PTE mintegietako arduradunei linka eta berbidali dizuete. Dena dela, grabazioa geratuko da grabatuta eta ikusi izango duzu da beste egunen batean lasaitasun gehiagorekin, zera gaur gauza joan dira purtsu bat. Arraro. Baina, bueno, zaiatuko nahiz hori, zaioa burtsua dinamikoa egiten, nire nahiz oso onlaineko zera, zalea, eta, bueno, horrelako gauzak gertatzen dira, eta horregatik zaitu gustatzen. Baina, bueno, komentatu behar nizuen, hasi baino lehen, hori, onlaineko zaio honen zergatia. Dakizuen ez, ondo? Bai. Markatu. Dakizuen ez, aurten, pues, bueno, berritzeguneetan zera, bueno, aldaketa batzuk egon dira, eta gure egitura aldatu da, bai? Orain eraginguneka antolatzen gara, eta izatez, 9 eragingune daude. Orduan, PTE mintegia antolatzeko, ba, eragingune bakoitzeko PTE mintegia arduraduna, pues bueno, hori arduratzen da, bere zonaldeaz. Batzartzen gara, mintegiak prestatzeko, eta ni, kasualitatez, jokabide talde ekidean izenez, adostu genuen, ni arduratuko nintzela, zera, mintegi honetaz. Bale, horregatik, hainbeste jende ezin genuen elkartu bat toki fisiko baten, eta erabaki izan zen onlaineko saio bat egitea. Ezagutzen nauzue batzuk, eta badak izuen ni beste modu bateko naizela, askoz be dinamikoa hoa, baina, bueno, hori esan dut den, saiatuko naizela saioa praktikoa egiten, eta naiz eta, bueno, hori aurrez aurre ez ikusi arren, eta, bueno, pantalla bat, egongo da hor gero konpartituta, eta ni agertzea hor eskinean, gehi, bueno, txatean bai hartu duzu parte, hartu alduzu parte, baina ezin duzu parte hartu zera, zuzenean hitz egiten, pues bueno, gauzak apurtxo bat ezberdinak izango dira, bueno, humorez hartuko dugu, eta saiatuko gara praktiko izatea. Bale? Bai, barkatu. Bai. Konpartituko izuet orain PowerPointa, bai, nire irudia gertuko da hor azpian, eta esan bezala txatea daukazu parte hartzeko, hemen ondoan dauzkat Jose ikateko arduraduna eta Magoia, beste laguntzaile bat, zera beste aholkulari bat parkatu, eta dago txatean kontrolatzen, eta zerbait jakin nahi badin baduzu, edo moztu, edo galderaren bat egin, zuek idatzi eta berak pasatuko di. Nola edo ala, gero saioa amaituko da, geratuko da hor grabatuta, eta zuek gaur aurkeztuko dugun horrelako ikasle baten bueno, kasua, baldin badaukazue zentruetan, izango duzue beti HPB aholkularitza referente moduan, zuen berritzagunetako HPB aholkularitza hor, komentatzeko eta beraiek gero pasatu aldigut informazioa jokabide taldean gauden hori. Bai, gero komentatuko dut, aurten, 9-10 pilotaje kasuetan gabiltza, baina horrek ez du esan nahi, zuek bakarrik, ezin zaretela hasi zera markoa apurtxu bat, markoan apurtxu bat baten zera sakontzen eta horrelako ikasleentzako norbanako jarduera plana martxan azten. Eta horretarako errepikatzen naiz, bai hori, izango duzu HPB aholkularitzaren laguntza eta gero beraiek komentatu aldizkigute kasua guri eta bueno,
kontaktuan hasiko gina. Vale. Pues tal, porque esto no. PowerPoint eta hor dago, bai? Bueno, hor daukazu titulua, bai? Portaera erregulatzeko zailtasun larriak dituzten ikasleei emandako hezkuntza erantzuna. Bai. Saioa nola antolatuko dugu saioa? Ba, bueno, sarrera gutxi gorabehera eginda dago, bai? Eta gero hiru atal nagusitan murgilduko gara. Hasteko, esku hartzeko jarduera markoa daukagu, bai? Eta hor, bueno, esan murgilduko gara purtsu bat hori daramatzagu urte batzuk zera aztertzen ikasle hauen egoerak, zentruekin kontaktuetan, eta idatzi dugu eta garatu dugu ba, egoera hauei aurrean, pues bueno, marko bat izateko bai lege esparruan, bai marko teorikoan erreferentzi batzuk, esan bezala zuen esperientzia kontatuta eta konpartituta. Gero bigarren izatez, bueno, garatzeko zerrerak entzen dugu, baina zera garatzeko bigarren puntu potente izango da norbanaren jarduera plana bera, eta hirugarren eta azkena pilotajea. Gero eranskin pare bat dauzkat, komentatuko dugu apurtxu bat gainetik, ze hor informazio guztia geratuko zaizue. Bai, izan dut grabazioa, izango duzuela eskuragarri YouTubeko kanalean, hori ez dugu kenduko, da, kenduko dugu bai aurreko akatsa. Eskerrik asko ditu duzuen nahi, bai, ze egon gara froga batzuk egiten bebai eta geratu da apurtxu bat, la parte que no se debe ver, bai, entzuten da, ez da entzuten, nire, esan mazarraza burtsu bat de bromak egiten, eta baina kendu dugu, eta hau bai, geratuko da konpartituta zuek edo zin momentutan ikusi alizateko berriro, eta PowerPointa bebai bidaliko dizuek. Beraz, aurrera guaz. Bai, lehenengo puntu potentea markoa bera da. Markoa bera da, esku hartzeko jarduera markoa. Eta honetan, zazpi azpi punto dauzka. Bai, alde batetik, lege esparrua eta esparru teorikoa. Gero jarrituko dugu hezkuntza printzipio inklusiboetaz hitz egiten. Horretarako nire ustez oso diapo grafikoa daukagu. Eta, marko horren planteamendu inklusiboa ulertzeko nahiko adierazgarria. Jarraituko dugu esku hartze beraren fluxograma azaltzen, eta horrekin lotuta dagoen esku hartzearen hiru faseekin. Horretarako, danatarako, behar izango dugu esku hartze talde bat lideratzen, proposatzen eta kasuaren jarraipena egiten duena. Eta ikusiko dugu zein den talde honen sorrera, taldekideak, funtzioak, batzarren koordinazioen maiztasuna, bai? Eta talde horretatik sortu edo maneiotu behar diren dokumentuak. Eta gero, norbanaren jarduera planaren aurkezpena, orokorrean, bai? Gero, esan dugu urrengo atalean, bai, sakonduko dugu ondo norberaren jarduera plana horretan. Beraz, aurkezpen bat egingo dugu. Gero, krisialdietan, esku hartze protokoloan, bai, norberaren jarduera plan horren barruan joan behar den krisialdietan esku hartze protokoloan, eta gero, zenolako garrantzia daukan, kasuei aurre egiteko, pentsatzea ez gaudela bakarrik, eskola eremua ez du bere kabuz funtzionatu behar, baizik eta, ikasle horren kanpoko testuinguruetan dauden pertsonekin eta jendekin kontaktu zuzena eta estua mantendu behar duguna. Eta gero amaitzeko, hortik, ontxe bertan esan dako kontzeptutik ateratzen den disziplinarteko talde bat behar izango dugula bebai. Bai, aurrera. Faltan botatzen zaituztet, normalean hori ikusten duzu, txata, edo baten batek galdetzen duzer, bai, baina,
Ez naiz errepikatuko, errepikatuko naiz, baina honetan ez da sartuko berriro teknologia dela eta ez dela. Eta, bueno, aurrera noa. Bale, lege esparrua eta esparru teorikoa. Markoan, konpartituko dizugu, bebai, linketan, zera, markoa bera, preambuluan edo hasieran hainbat dokumentu aipatzen dira, bai, hainbat dokumentutan oinarritu gara marko hau diseinatzeko. Nire ustez, importanteenak dira, besteak, bai, garrantzia dakate, baina, bueno, zera, mami gehien dauzkatenak, planteamendua egiteko dira, bueno, oso zaguna den guztiok oso ezagutzen dugu 2008ko 201 dekretua. Bai, hor ez dut jarri izen osoa, izen ofiziala, izen ezagun, ze, bueno, hau, zekakit, urbilagoa da, bai? Eta dekretu horretan azaltzen dira zentzu diren gure ikasleen eskubideak eta bete beharrak. Gero, 2009ko jazarpenei buruzko ebazpena bebai, eta orain, horrengo diapositiban, zera, dokumentu horretatik ateratako testu oso garrantzitsu bat, bai, komentatuko dugu, eta bueno, horregatik agertzen da hemen 2002-2003ko ikasturte hasierako ebazpena dela, testu aurreko urteetan bebai islatu da, bai, ikasturte hasierako ebazpenetan. Eta gero nola ez, pues bueno, oraindik ofizialak ez diren, baina bai kontutan hartu izan ditugu, bai 2002ko dekretu berria, dekretu kurrikularra berriaren zirriborroa, baita ere aniztasunari dagokion laizter espero dugu aterako den dekretu berriaren zirriborroa. Oin, komentatu dizuedan, bueno, ikasturte hasierako ebazpenean datorren testu garrantzitsu bat, edo bueno, non baiten egu, ba, egoera hoei aurre egiteko agertzen gara lehenengo aldiz, ezta? PTOk agertzen gara hor, eta bueno, oso argi gustatzen zaigu beti izatea, zeintzuk diren bakoitzaren, pertsona bakoitzaren funtzioak horrelako, pues bueno, zorionez ez hain ohikoak diren kasuetan, ezta? Gero eta gehiago gertatzen ari dira, gero eta gehiago horrelako kasu gehiago agertzen ari dira. Eta bueno, nola edo ala, hori, behar dugu jakin, ezta? Zein den gure benetazko erantzunkizuna kasu hauetan. Testu horrek argi uzten dau, jokabide nahasmendu larriak dituzten ikastetxeen prozedura zein izan behar da. Bai, alde batetik jardun protokolo bat ezarri beharko da, zentro hauetan, krisi egoerei modu eraginkorrean erantzuteko. Bai, kasuak desberdinak izan aldira, bai, eta batzuk besteak baino larriagoak dira, eta neurri desberdinak hartu behar izango dugu. Baina bai, izan beharko dugu, ba, aldez aurretik jardun protokolo hori. Bai, horrekin lotuta, eta gaur komentatuko dugu behin baino gehiagotan, zenolako garrantzia daukaten espazioek, bai, bai, erdi egituratuak direnak eta egituratuak direnak ere bai. Bai, lasaitasun txoko batzuk behar izango ditugu, baina, bueno, bebai behaketak egiteko horrelako espazioetan, bai, gure ikasle horiek zelan mugitzen diren, zelanako portaerak dauzkaten baloratzeko. Eta, bueno, horretarako, esan dezagun egoera lehortzen denean, edo gorantza doanean, hemen argi geratzen da, ohiko irakasleek dira tratatu behar dituztenak, bai, lehenik eta behin, jokabide nahasmenduak dauzkaten ikasle hauek. Bai, bereik izan behar dira, bueno, lehenengo aldiz, bueno, zera, kudea, kasua kudeatzen dituzten pertsonak. Eta gero, bigarrenez, agertuko ginengo, bai, PTen figura. Bebai, ikasle hauek, hezkuntza premia berezunak izatekotan, eta hezkuntza laguntzako espezialista izatekotan, hezkuntza laguntzailea bebai sartuko zen hor, bueno, apurtxu bat, bueno, parte hartzen prozesuanetan. Ikasle hauen, bueno, eskalada horretan, edo krisialdi momentuan, bebai, erantzuteko momentu horretan. Eta gero, hemen agertzen da, berriro ere, behin baino gehiagotan agertuko den beste kontzeptu bat, bueno, zenolako garrantzia daukan gure testu inguruak, bueno, gure, bat ez behi ikaslearen testu inguruak, bai,
familia alde batetik, osasun zerbitzua beste alde batetik, eta gero gizarte orokorrean. Bai, ikasle hauek be bai, bizitza daukate, eskolatikat, eta bueno, batzuk kirola egiten dute, beste batzuk, bueno, beste zera, ekintza batzuetan daude sartuta, eta garrantzitsua da jakitea zen nolako erantzunak eta nolako funtzionamendua daukaten esparru horietan. Bai, hori dana, berritzunetako, anistazunen, izen berria, anistazunetan inklusionari, ez dakit, alkulariekin, zera, koordinatuta edo kontaktuan, zera, eginda. Erantzuna. Aurrera goaz. Hezkuntza printzipio inklusiboak. Lehen esan dizuet niretzako, bueno, diapo hau guztiz garrantzitsua dela. Bai? Saiatu gara egiten adierazgarria. Eta, bueno, hasiko gara eskerraldetik, bai? Hemen agertzen da gure ikaslea, gure pertsona. Edozin umea izan alda. Bai? Eta naiz eta gogorra izan, bakigu zenolako egoeren aurre ikusi behar dugu gure burua batzutan, oso egoera ez dira esatzeginak, dira oso gogorrak, eraso fisikoak, isekak, mehatxuak, guri nagusiei, beraien, berdinei, baina normalean, bueno, azten bagara putxu bat aunartzen eta aztertzen zein den ikaslearen bizitza, zein dan, ez dakit, jokaera horren arrazoia, edo azia, edo nondik tor daiteken bueno, horrelako jokaera desregulatuak izatearen arrazoia, beti ikusten da ikaslea sufrimenduarenetik azten dala eskalada horretan, eta gero, pues, bueno, putxu bat hor agertzen dira kontzeptu batzuk, eskolan, edo bueno, gure eremua eskola da, ezta? Eskoletako ara guztiekin bueno, topo egiten, apurtu egiten ditu guztiak, bere ondoan dauden eskubide guztiak geratzen dira zapalduta, bai? Eta askotan agertzen dira, bai, eraso fisikoak, eta esan bezala mehatxuak eta bueno, itxusiak, eta bueno, jokaerak oso gogorrak eta oso desatzeginak. Horiek bizi behar izan dira, eta ni badakit gogorra dela pentsatzea orain hemen erdilazi gaude, behar bada zuetariko matematik izan dau gaur horrelako egoera bat, bai, baina bueno, orain gaude beste momentu lasi baten eta konpartitzen informazioak, eta bai igual pentsatu aldugu empatia puntu horretatik ikasleak sufrimenduarenetik egiten dituela horrelako kalteak, ez da, bere inguruan. Horrek zer sortzen du, pues bueno, egonezina, maila altuko egonezina, eta gero ba, bere gelako, bere inguruekiko elkarbizitza kalitatearen jaitziera itzela. Bai, horrek zer ondorioztatzen du, pues ondorioztatzen du gure lehenengo neurriak hoi dira ikasle hauek zera konpartituak dauden edo diren espazietatik ateratzea, bai? Kanporatzea. Etxera bidaltzen dugu, zigorrak zuzendaritza gelan, bueno, normalean ateratzen dugu bere testuinguruetatik nolabait eta logika osoarekin babesteko besteak, ezta? Moztu behar dugu egoera hori. Bai. Planteamendu hau, zera marko horren planteamenduak ematen dio, apurtxu bat buelta normalean daukagun erantzun horreri, bai? Eta planteamendua da zera, inklusiboaren ikuspuntutik. Bai? Zaiatzea, erantzun horiek ematea, testu inguru horren barruan. Argi dago, momentu askotan, inkluso kontentzio lanak egin behar dira, eta ikasleak behar dauela hortik ateratzea. Bai, baina ikusiko dugu, horrekin lotuta dagoela beste kontzeptu bat izango dela, zaiatzea, zaiesten, ebitatzen egoera horiek. Hau da, hartu behar ditugu, planteatu ahal izango ditugu, bueno, beste neurri batzuk aurreratzeko horrelako eskala edo krisialdi momentu horietara. Bai, beraz, ikuspuntu nagusia eta horregatik zera azpimarratu dugu nolabait
itzen iski edo narri horiekin, da esku hartzea izan behar dela edo saiatu behar garela gero eta inklusiua goa izaten. Bueno, orain ikusten dugu esku hartzearekin jarziko gara eta esku hartzearen fluxograma. Bai, ni komentatzen dizuet, bueno, hor informazio pilo bat ikusten dugu, baina behar bada hobe da irakurri beharrean jarraitzea, bai, ni joango naiz ona putxu bat zehazten zintzuk diren, ikusiko ditugu dena, baina zintzuk diren esan nahi ditugun edo transmititu nahi ditugun kontzeptuak. Hemen lehenengo kuadrotxoan ikusten dugu bat F, bai, bigarren kuadrotxoan, bora, parkatu, kuadrotxo urdin honetan ikusten dugu bi F eta hemen iru F, bai, hauek izatez dira fasea, bai, lehenengo fasea, bigarren fasea eta hiru fasea, hirugarren fasea. Aurreatzen dizuet, atzera noa, baina aurreatzen dizuet, orain hiru fase horiek aztertuko ditugula, bale? Beraz, fluxogramara gueltatzen gara, eta horrik usten dugu, kuadrotxo horietan planteamendua, bai? Eskaera jasotzen da eskolan, gero ikusiko dugu, bai, orain aztertuko ditugu fase guztiak, informazio hori etorri alda hainbat iturri desberdinetatik, bai? Baina, bueno, kontsultatzen ditugu, baloratzen dugu, eta egiten dugun lehenengo galdera da, ia ikasle horren portaera benetan hain desregulatua da, bueno, ez oizko neurri batzuk hartu alizatzen, hartzeko edo ez, bai? Guretzak oso ezaguna da, aputxu bat, bueno, antzeko eredua jarraitzen dugu gure HPB ikasleekin, ez da? Protokoloak edo funtzionamendua da, gelatan dauden irakasleek, bai, maizu handeneinoek, identifikatzen dut, ikasleen gan, ba, bueno, behar batzuk, eta horre eskolan alkulariek eta orientatzaileek lehenengo filtra gelana egiten dute. Bai, bereik ikusten badute, kasuak ez duela behar esoizko baliabide horiek, bai, orduen, oiko neurriekin ematen zaie erantzuna, gaur egun normalako jarduera planen batekin, bai, eskolan bertan, bai. Kasu honetan izango zen berdin, ikusten badugu, bai, ikasle batzu, ba, jokabidea putxu bat, ba, desatzegina, baina, bueno, neurri baten daukatela, pues, bueno, ematen zaie oiko neurria, bai, irakaskuntza eta tutoretza eskaintzen dituen tresnekin, bai. Baina, ikusten badugu benetan, gure ikaslearen jokabidea benetan desregulatzen dela, eta bueno, erasoan dago, parkatu, zera, bera dagoela, ai, ez aitateratzen, bueno, zera, arrisku, egoera arrisku baten dagoela, bera eta beringuruko bai, ba, orduen pasatzen gara, ba, urrengo pausura, bai, euska esku hartzea, diseinatu behar da, bai, eta aldez aurretik, bueno, ba, egon behar dira, premiazko neurri batzu, beharrezkoak badira hartzeko, hori, zera saihesteko, bai. Horrekin lotuta, bigarren fasean daukagu, bai, norbanako jarduera plana bera burutzearen lana, bai, hauek pausu biak egongo ziren bigarren fase horretan. Eta gero amaitzeko, esku hartze plana abian jarri beharko genuke, bai. Tutoretza, arau eta kurrikulum arloetan. Hau be bai errepikatuko da, esan dugu behin eta berriro, bai. Esku hartze plana ez da bakarrik zentratuko araudietan eta ikasleak errespetatu behar dituela arauak. Baizik eta ikuspunto inklusibo batetik dagoenez planteatuta, bai, kurrikulumea bai egon beharko da hor presente, eta gero tutoretzaren, tutoretza zera, arloan eta tutoretzarako daukagun orduetan be bai euki behar du islada garrantzitsua, bai? Ez dugu bakarrik erantzun beharko ikasle hauei bueno, movida sortu danean ja, baizik eta saiatu beharko gara aldez aurretiko lan bat egiten ikuspuntu inklusibo batetik, edo behintzat hori da, gero, kasua eta beste kasu bat ezberdina dira, baina behintzat hori da marku honen eta norbanako jarduera planaren helburu nagusietariko bat. Eta gero, hemen berriro ere egiten dugu hemen barra bat eta hiru puntu hauek gogoratzen digute, pues bonez gaudela bakarrik, bai, komunitatean egiten dugula lena, bai, komunitatearen errefortzu eta dauzkagun edo sortu behar diren tresnak egiaztatu behar dituguna, bai, eta oso garrantzitsuak direla ikaslearen erreferentziazko figura, bai, ikasle hauek bebai dauzkate, bueno, lagunak edo erreferenteak edo, bueno, bere egintzako konfidantza ematen dieten pertsona batzuk, eta horiek oso garrantzitsuak izan behar dira
zera, norbanako jarduera plana planteatzeko. Esan dugu hori, komunitatean egin beharko dugula lana, eta askotan, zera, zalaketa bera edo ikasle horren portaeraren abisua bera kanpoko agente batzuengandik etorri alda, eta beraiek igual badira ikaslearen erreferentea. Bai, beraz, hemen azpimarratzen da berriro hori, guztiok batera lan egitearen garrantzia. Faseak, bai, aztertuko ditugu faseak. Badirudi, bueno, badirudi ez, hor izan duzu zera informazio asko dagoelaren sensazioa. Bueno, hori, jarraitzen badugu irakurri beharrean, bai, eske ni ez naiz oso PowerPointen zalea, bai, eta esan dizuet, ni nahiago ditut aurreko, bueno, zera, formazioak, batzarrak, dana, ezta? Eta, bueno, informazioa komentatzea alde zarrotik, eta gero, behar izatekotan, bai, ipintzen dugu hor PowerPointa, nolabait sintesi eskuratzeko, ezta? Ba, bueno, gaur, egingo dugu horrela, baina bai, eskatzen dizuetik, eta igual praktikoago izateko, eta ematen duan informazioa, ba, hobeto heltzeko, behar bada, pues, bueno, jarraitzea putxu bat, irakurri bari, bai? Gero bai, jongo bari irakurtzen zaitetxo batxo. Bueno, hiru fase dauzkagu, bai? Lehenengo fasean, zera, erregulatu gabeko portaera duen ikaslearen identifikazioa, bai? Oso lotuta dago, hemen esan dugun eskaera jasotzearen momentuarekin. Vale, orduen identifikatzen da, bai? Bueno, sufritzen eta jokaera oso desregulatuak dagoen ikasle bat, bai? Eta erabakitzen dugu, fluxograman ikusi dugun bezala, erabakitzen dugu eskuhartzeari ekin behar diogela, ezta? Fenomenal. Bueno, pues eskuhartzea diseinatuko dugu eta gero eskuhartze hori martxan jarriko dugu. Bagoaz lehenengo partera, bai? Identifikatu behar dugu ikasle hauen, bueno, ikasle hauek, bai? Tematika honetan dauden ikasleak. Familiak, klaustrokide bat, ez da tutorea bere izan behar, PT batek, kanpoko zerbitzu batetik, horrelako ikasle batzuk, bueno, orokorrean badaude ikasle batzuk, zera, ez da ez dira bizitzen, zera, hasierako etxeetan eta aldundian daude, bai, hor dauzkagu, zera, kasu bakoitzaren, bueno, ankularia, zitzaileak, psikologoak, eta, bueno, beraiek igual, hasi dira ikusten horrelako jokabide desegokia, desregulatu gogorra, beraien, zera, testu inguruan, pisuetan, eta konpartitzen digute, bai, bedela. Beste guraso batzu komentatu aldi gute ikusten dutela, bueno, berdin da, bai, nondik datorren informazioa, baina guria adi egongo gara. Komentatzen genuen be bai, taldean, jokabide taldean, agar daitezkela, zera, oso egoera argiak, oso identifikagarriak, eta hori ba, guztiontzako erresa da, ezta? Ikustea, eta bueno, astea baloratzea, eta neurriak hartzen lehenengo minututik. Baina badaude beste ikasle batzuk, hori, demora honetan agertu diren kasuak, ez dutela irakusten zenolako bizipenak dituzten barrutik eta beraien zera jokabideak neurtzen dituztena, bai? Pasaren urtean edo duela bi urte oso txarto zegoen eta bat batean errepikatu da ikasturtea edo gure eskola etortzen da berria eta lehenengo uneetan bueno, pues, portaera guretzako normala da. Apurtxo bat, bueno, kiliko lo portatzen da, baina ez dugu somatzen inondik inora horrelako puntu batera heldaitekela, bai? Horregatik, oso informazioa da, oso parkatu, oso garrantzitsua da informazioa konpartitzea eskola batetik bestera joaten danean, edo errepikatzen badago. Zergatik, ikasle hauek, saiatzen dira lehenengo momentuetan estaltzen, ez da? Nolabait desberdinak izaten, jendeak ez ikusteko eta ez identifikatzeko zenolakoak diren, sufritzen dutelako, bai? Eta saiatzen dira, pues, bueno, zera profil berri bat izaten lehenengo momentuetan. Baina behar dugu informazio hori, konpartitu behar digute eta gu konpartitu behar dugu, bai? Beste hori oso lagungarria delako, bale? Oso lagungarria delako. Ikasle hauek, bigarren motatako ikasle hauek,
azten direnean krisialdian gu egin aldugu ja, hartu alditugu premiazko neurriak, bai, eskalada hori azkenengo punturaino ez etzeko, eta bueno, egoera nolabait lehenago lasaitzeko. Bai? Beraz, hori, informazioaren trukak eta guztiz beharrezkoa dabe bai. Zenolako irizpida proposatzen da jakiteko ikasle hauek bueno, norbanako jarduera planaren zera bezero potentzialak izan aldiren ala ez. Bai? Pues hor komentatzen dugu hori bizikidetza eta ikaskuntzako espazio komunetatik at daudenean. Bai? Hau da, gu azten baldin bagara zera, ateratzen edo bai, berezko espazioetatik hor ikusten dugu ja ikasle hori dagoela bueno, sufritzen edo bizitzen nahi ez dugun egoera bat, bai? Orduan, saiatu beharko gara, identifikatzen dugu, ja ez dago bere testuinguruan bizitzaz gozatzen, beraz, kanpoan dago, bai? Saiatu behar gara, momentu horretan, norbanako jarduera plana martxan jartzen, hori, zera, neurri inklusiboekin, ba, saiatzeko berreskuratzen ikasle hori, bueno, oiko testu inguruetan. Bai. Helburu nagusia, bai, erabakiak hartu krisialdia hasi baino lehenago, bai. Ni gero komentatuko dut apurtxu bat gainetik, ni daukadan pilotajearen kasuan, bueno, daramate denbora eta bueno, ikaslearen jokabidea niretzako zintzo esango naiz, osea, hasi gara aurten pilotajearekin, esen nik aurreko urtean neukan ikasle bat, beraz ez nuen ezagutzen, eta aurreko urtean eukeran nuen nijoan nintzen, lehenengo hilabete amaierako batzarretara. Eta bere jokabidea oso gogorra da, behin eta berriro dago neurtzen eta itxitxusiak esaten eta retatzen irakaslea eta ondokoak eta eraso fisikoak. Bai, beraz oso zaila da, ze berak ez dizu ematen denbora txertatzeko hor beste neurri batzuk. Alan da guztiz, bueno, kriston lana egiten ari dira, eta gero komentatuko dugu bai, aldaketak ez direla inoiz epe laburrean ikusten, bai. Horrelako ikasle nahikotxok, zera, beste motatako arazoa dauzkate, bai, zera, jokabide, zera, adimeneko esparkatu, mentalesko arazo ikasleak dira, bai, eta bueno, beraien funtzionamendua izango dago gorra, bai. Baina bueno, gu horregatik saiatu behar gara pazientziarekin aputxu bat aurreratzen eta puntu gogor horretara ez heltzeko edo bintzatalik eta gutxien. Bai, beraz, helburu nagusia da saiatzea txertatzen neurriak tarteka marteka. Naiz eta esandako kasua, bai, bueno, oso intensoa izan eta kasi ez utzi. Bai. Behin identifikatu dugu kasua, aurrera goaz eta erabakitzen dugu esku hartze zera. Norbanako jarduera plana diseinatuko dugula, bai. Orduan, esku hartzea diseinatzen da eta horretarako talde bat eratu behar da, bai? Hori ikusiko dugu urrengo diapoetan. Vale, zein da, nortzuk pertsonek osatzen dute esku hartze taldea. Funtzio nagusia, norbanako jarduera plana diseinatzea eta gero jarraipen egitea, bai? Eta gero komunitatearen errefurtsuak eskatu eta zera, loturak sortu testu inguruko beste agenteekin. Agente horien artean, familia da guztiz garrantzitsua. Kasu askotan ez daukagu familia gure alde, kontrakoa, daukagu familia gure kontra, familia batzuk kukatzen dute, ez da inbesterako, zuek zarete horrelako, zera, urduritasuna provokatzen duzuenok, ze bera etxean dagondo, da, bueno, gu saiatu behar gara, oso gogorra izan da ere, zera, ekartzen familia gure aldera, bai, eta bera ibe bai, ba, kompromisua hartu, ba, bueno, egoerari buelta bat emoteko, bai? Eta gero, zirkulu zentrukideetan oinarritzea erantzuna, hau da, zuzendaritza taldea, irakasle taldea, talde klasea, familia, ikaslearen inguruan saiatzea sortzen zirkulak,
bai, bera sentitzeko be bai, babestuta eta bueno, ez gaudela bere kontra, baizik eta bueno, saiatzen garela laguntzen, bai. Eta gero hirugarren fasean esku hartze plana aurrera joango da, bale? Jarriko dugu martxan eta hemen sartzen da beste kontzeptu bat, bai? Dago oso lotuta bigarren diapoan edo bigarren kontzeptuan, bai? Zera, ikuspegi inklusibo horrekin lotuta, bai? Oso harreman estua dauka eta hor komentatzen dugu arrakastaren gakoa dela ikaslea parkatu, ikasleak legitimatzea hor ondoan dituen duen eta dituen helduak, bai. Nola lor dezakigu hori? Ba, saiatzen pentsatzen edo planteatzen edo aztertzen egoera beste, esan dugun beste ikuspuntuetatik, ezta? Osea, ikasle horrek batzuk hori diagnostiko potentia daukate, hezkuntza premia gogorrak dauzkate eta sufrimendutik egiten dute, egiten digute, mina, hori ezin daukatu, eske Holanda, eta askotan gizakion erantzuna da, pues bueno, sartzea talka horretan, eta bueno, gube bai batzutan nahita nahi ez, zera, bermatzen dugu edo bultzatzen dugu eskalada hori sikiera zera txiki batean, bai? Orduen, haren sufrimendua, zera, afektuarekin, zaiatzen bagara ulertzen, ez badugu epaitzen, ez badugu kolokatzen, ez da, edo zera, adjetibo baten barruen, ba behar bada ikasleak emango digu aukera, hori legitima duko gaitu, pues bueno, hurbiltzeko eta bueno, saiatzeko proposatzen eta hitz egiten berarekin gertatutakoa eta proposatzen, pues bueno, behar bada beste irtenbide batzuk posibleak dira. Bai. Ezinbestekoa ikaslearen erreferente pertsonalak izatea, bai. Berak aukeratu behar du. Oso garrantzitsua da, esan dugu lehen. Berak beti dauka, pues bueno, harreman gogorra heldu gehienekin, baina beti dago pertsona bat berarentzat, pues bueno, nolabait zera, salvavidas, no? Hurbiltzen da, eta entzuten dio, da berarekin, norekin ez da jartzen horrela, ba, honekin ez da jartzen horrela, pilotajearen kasuan, badago pertsona bat, nik aldetu nien, badago pertsona hori, eta argi zegoen, berak aukeratu zuela pertsona bat, eta hori, pertsona hori, ba, saiatzen da, egoten, ba, horrelako broteak dituenean, edo horrelako, zera, jokaera oso desregulatuak dituenean. Bai, baina utzi behar diogu berari aukeratzen, bestela oso saia izango da hurbilketa prozesu hori, bai. Eta gero berriro ere hori, kanpoko agenteekin lan egitea eta koordinatuta egotea. Hor agertzen da isteko esku hartzearen faseak, bai, epe laburrean ez direla, ez dela ezer ez ulertzen, bai. Ikasle hauek batzuk hori, ba, putxu bat bai, gaixotuta daude, ezta, eta batzuk bizitza osorako. Beraz, hau ez da barita magikoa, ez da pirula magikoa, baina bai, da, pues bueno, da, planteamendu bat, hori bizitza putxu bat, ez dakit, lasaiagoa izateko gure egunerokotasunean, bai. Eta horretarako pazientzia izan behar dugu, ze ikasle hauen jokaera ez da aldatzen egun batetik bestera. Bueno, parkatu. Esku hartze taldearen sorrera. Bai, berriro ere, informazio pilo bat irudi, baina, bueno, nik azalduko dizuet banan-banan, bale, nahiko, bueno, saiatu naiz ondo egituratzen, bale, argi izateko, eta, bueno, goian, hiru kontzeptu. Bai, talde txikitsu bat izan behar da, operatiboa izateko. Bai, hiru lau lagunez osatzen duena. Gero, talde honek izan beharko du lotura burin aurkako taldearekin, bai, eskoletan, dagoen bat taldearekin. Eta gero, bi helburu nagusi, eta hauek nahiko zeharkakoak eta nahiko orokorrak dira, ez dakate zer ikusirik heldua legitimizatzearekin, erantzun inklusiboa, ez dakiz zer, ez askoz be terrenalagoak dire, eta dira, giro baikorra sortu behar dugula, gogorra, zuetareko batzuk egon zarete pentsatzen, zuetareko gaur goizean eskolan, institutuan edo aurreko astean, egia da,
egia da, baina saiatzen dana da hori beste vuelta bat emon eta bueno, hori violentzia testunguru horretan geratu beharrean saiatzea ateratzen eta bueno, giro baikorra sortu horren inguruan, bai? Eta gero horrekin lotuta tratu onak sustatzea, bai? Hoiek dira helburu zeharkako helburu nagusiak, bai? Horretarako sortzen da esku hartze taldea. Ni pilotajean, bueno, gero ez dizut kontatuko ezer, ez ja, pilotajean, zen dago horreatzen dana. Baina, bueno, pilotajean oso pozik geratu nintzen, zegoen ba, eskolako ba, agente guztia. Tutorea, zuzendaria, ikasketa burua aurrezkuntzako, ikaslearen aurrezkuntzako tutorea izan dakoa, zera, idazkaria jantokiko arduraduna, osatuzeko kasuaren koordinatzailea, aholkularia, PT-a, ez dakit norbait azten duan, tutorea, bera, eta izan zen pasada bat, osea, oso aberasgarria. Eta bueno, izatez taldekidea, hau da, taldea parkatu, eskuartze taldeak, osatzen dute, hemen, eta ja bagoaz ja diapora bera da, tutoreak, bai? Gero, bi pertsona agertzen dira hemen, aholkularia lehen hezkuntzan, bai, eta orientatzailea DBH-en. Gero, PT-a, eta zuzendaritza taldekide bat. Bai, ba, esan dizuet, aurreko eguneko batzarrean, ez da gizien bat agente zeuden hor, eta ni benetan geratu nintzen frigota. Ze pasarra, hainbeste profesional implikatuta egotea horrelako kasu batekin, bale, oso gogorra da. Bueno, gogorra izan dade geratu alzara batzutan kexatzen gara, ba, ez tegizeko dekin errez, baina danok horre beraien indarra egiten eta bueno, parte hartzen eta bueno, proposatzen bueno, egoera oneri, honi aurre egiteko, bai. Taldekideak, bai, izatez, tutorea, aholkulari edo orientatzailea, PT-a, eta gero zuzendaritza taldekide bat. Funtzioak eta zereginak, bai? Talde hauen funtzioak eta zereginak. Behar dugu koordinatzailea bat, bale? Ez da, batzuetan betetzen dugu, bueno, zuzendaritzatik eta hori dana, ba, hori izango da, ba, ez, eh? Izan daiteke beste pertsona bat, tutorea, PT-a edo aholkularia edo orientatzailea. Bai, hor duen, koordinatzaileak gero funtzio batzuk izango ditu, eta gero taldearen barruan behean agertzen diren zera. Funtzioen artean, koordinatzailearenak dira berdinak, ere? Ados. Bale, hor duen, koordinatzailearekin hasiko gara. Bera koordinatuko da HPB, bueno, inklusioari laguntza alkulariarekin. Bai, ikaslearen informazioa biltzearen ardura daukabe bai. Bale, pertsona hori da, informazio iturri desberdinetatik hartzen dagoena. Horrek ez du esan nahi besteek ezin dutela hartu, eh? Jo, hau gertatu da, ez esan niri, esan koordinatzaileari, bueno, bakigu, eh? Baina, bueno, ze batzutan identifikatzen ditugu ondo egin beharrak, eta, bueno, ez da gertatzen, eta kasu honetan, zera, eskuartze taldeetan ez dut uste. Baina, bueno, bera bai da, ozera, zera, berak eman behar du fedea, informazio hartu dagoena. Gero, oso garrantzitsua dabe bai, informazioa hemen taldean eskuratzen dugun informazioa konpartitzea eskolako agente guztiei. Bai, ikusi dugu lehen, ikasturte hasierako ebazpenean, edozein tutorearen ardura dela lehenengo pausua emote, ezta? Eta batzutan gu ez gaude ez ditugu patio guztiak zaindu behar. Orduen igual tokatzen zaizune egunean, ba, zurea ez den ikasle bat, zure gelakoa ez den ikasle bateri, eta zure HPB zerrandakoa ez den ikasle bateri, ba, bueno, eman zaio momentua, eta bueno, jakin behar dugu zenolako neurriak hartu behar diren, bai? Beraz, taldean hartutako erabaki guzti horiek konpartitu behar dira, bale? Agende eskolako eta kanpoko agende guztiekin koordinazioan hori ikusiko dugu, talde interprofesionalean bebai, badago pertsona hori, bale? Koordinatzailea bai koordinatuko da eta joango da talde disziplinarteko talde horretara, bai? Konpartitzeko eskolatik jasotako informazioa eta bizipenak, gero, kanpoko testuinguruetatik
lortutakoarekin, balean? Eta, bueno, hori koordinatzea apurtxu bat, hori informazioa trukatzearena, daradoa apurtxu bat hildo beretik. Taldea, bera, taldeak diseinatu behar du jarduera plana, bale? Eta honen barruan, egon beharko da, krizialdian eskuartze plana. Gero, protokoloa aktibatzeko arduradunak eta laguntzaileak. Hau, zer da, zer ezan nahi dugu honekin. Eskuartze talde bat dago, eta eskuartze talde horren gainean, jauziko bazen, kasu hauen zama guztiak, ziren helduko. Gainera gertatu alda, zera gimnazioan dauzela, kiroldegian daudela esikita fizikoak egiten, eta tutorea ez dago PT, ez dago tutorea, ez dago inor. Eta esplotatzen da. Ikaslea, badoa gorantza, eta hori zer. Joan beharko gara taldekideak komentatzera, ez. Horretarako, goian agertzen den kontzeptua, informazioa trukatu, informazio guztia konpartitu eta helarazi, bale? Eta gero, horrez gain, hemen, taldearen lana da, egitea nolabaiteko ordutegi paraleloa, bai, jakiteko zeintzuk, bueno, zaintza orduetan edo, tokatzen zait, ni aktibo egotea horrelako, bueno, egoera bat sortzen dena, bai? Eziketa fizikoan izan da, orduan beste pertsona batzuk egon behar dira implikatuta, eta joan gotien izatez, zentru osoa egon behar dira implikatuta, bai, baina bueno, zaio batzuetan, bai, niri tokatzen zait ardura hori. Bai, taldeak, bebai, arduratzen da, familia eta beste erreferenteak bueno, identifikatzeaz. Bai, jakin behar dugu, zintzuk diren familiaren erreferenteak, ia diren onak, ez hain onak, txarrak, bai. Eta gero laguntza zirkulo horiek zera bermatzeko, bai. Hori be bai, horretaz du bai gara arduradunak. Eskuartze taldean baldin magaude. Lehentasuneko arau eta neurri zuzentzaileen plana be bai, eta gero komentatuko dugu be bai neurri horiek nola izan behar dire. Vale, bai izan dugu lehen, ba, premiazko neurriak egon behar direla, nahaztu dugu, ba, bueno, saiestearen, ebitatzearen, kontzeptu horrekin, vale? Eta horrein sartuko da beste bat, osotzeko ja planteamendua, eta da neurri zuzentzaileak eta berreraikitzaileak. Bai, komentatu dugu, askotan oharra, beste oharra, gelatikak, zuzendaritzara, kasuko gorrenetan, institutoetan, etxera zoaz, bai, bi egun, hiru egun, aste bete, ikuskaritza barne, bai, gure neurriak, hori heltzen bada, oza, heltzen bagara, zera, punto heavy batera, bai, hartu beharko dira beste motatako neurriak, bat bi, heldu be bai, polizia, heldu be bai, baina, bueno, ez gaude heldu puntu horretara, bale, orduen, bitartean, zehatuko gara, neurriak zuzentzaileak eta berreakitzaileak izatea, zer esan nahi dugu horrekin, bera komunitate batean bizi gara, ezta? Ba, guk jartzen dugu, ba, gure aldetik borontatea erantzun bat emoteko, zera, bere testu inguruaren barruan, ba, berak erantzuna bebai eman beharko du bere testu inguruaren barruan, ze mina egin dago hemen, ezta? Orduan, izan daitezke, guz hori, trabajo zara komunidad, n'expliko? Guz horrein, konpontu behar dugu hau, edo bestea, edo zaindu behar da hau, edo bestea, ba, saiatzea, bera, sentitzen, ez dugula zigortzen pertsona moduen eta kanporatzen dugula, baizik eta ez zu kapaza zara egiteko gauza honak bebai, bideratzen mezu hori berari, zu bebai garrantzitsua zara komunitate honetan egoteko, zure institutoan, zure eskolan parte importantea zara, zerbait dako zuzateko era honean bebai, bai, nola baita teratzea San Benito horretatik, bera badaki zelan portatzen dan, eta, bueno, zigorra, oitutzen dira, azkenean jasari moduen bizitzen dute batzu, adin, zera beste adinekin, zitutuen planetak, baina, bueno, buelta bat emotea, eta hori, inklusioaren, zera, kogo horrekin, bai, zatea, bueno, hori negin goduzu hau, guztiontzako, bai, eta gero, txalokatzea, eta zoriontzako, ikusten duzu ze ondo egin duzu nao, sentitzen zara ondo, zue bai zara kapaza, era gauzak oso era baikorrean eta positiboan egiteko,
Bai, eta saiatzea, bueno, gutxitzen berak daukan autopercepzio hori, ezta? Bera badaki soportatzen dela. Eta bueno, saiatzea txertatzen bere buruan dituen aspektu honak ere bai. Eta gero familia eta ikaslearekiko elkarrizketak antolatzea, ere bai, arduratzen da talde, bai, helburuak, konpromisoak. Zan dugu, kasu guztiak ez direla inerrezak, kasu batzuetan ez daukagu familia gure alde, izatez batzuk neutra dira, baina kasu horrenetan gure kontra, eta horre beste mailako lan bat egin behar da. Bai, ze oso hori bai da oso desatzegina, profesionalentzako esartzeko esaten, eta horrean entzun behar izatea familia bateri bukatzen evidentzia. Ezta? Bueno, hori ja helduen arteko lana pazientziarekin hartu behar da bela. Topaketak, bai, esku hartze taldearen zer onako topaketak proposatzen dira. Ba, astean behinekoak, barkatu, astean behinekoak eta ordu betekoak, gutxienez, bai. Joan nintzen aurreko gunean zentru horretara eta zen, bueno, zer, ezke, nengoen, atxipide koordinazioan, eskapatu nintzen, joan da, zen bat luzatuko gara, ordu betekoa izango da. Ezan zian, normalean ordu betekoa dira, planteamendua, baina beti enroiatzen gara. Hori nire uste oso polita da, ze horrek esan nahi du, jendea dagoela gogoekin konpartitzeko eta, bueno, eta laguntzeko asmoarekin, ezta? Baina, bueno, prinsipiozko planteamendua ordu betekoa da, bale? Eta hor esaten da, aztearen hasieran, kasuan, zenturren kasuan, ostiralean egiten da, bai. Zergatik, hombre, ordutegiak baloratu eta kudeatu behar dituzue, eta, bueno, pertsona horiek taldekideen ordutegiak kontutan hartu beharko dituzue, eta zuek ikusik urlo zein egunetan. Hori bai, azikeran edo amaieran laguntzen du gehiago, egiten duzu aste osoaren argazki, ezta? Eta erdian badirudi falta direla beste biegun, eta zerbait gertatzen bada urrengoa aztera arte, bale, orduan hasieran komentatzen duzu, astelenean komentatzen duzu aurreko aste osoan gertatutakoa, eta maileran barikoan egiten bazu, pues, bueno, komentatzen duzu berriro ere aste osokoa. Bai, hori da, gomendatzen dena, eh? Gero errealitateak agintzen du, eta zuek ikusiko duzu. Bale, eta gero, zuzendaritzaren laguntza behar izaten da hori, kudeatzeko ordotegia, bai. Aurrera, txostenak eta dokumentuak, zeintzu dira esku hartze taldearen, bueno, beste arduren artean, zeintzu dokumentuak bete behar dituzte, bai? Ba, alde batetik norbanako jarduera plana, bai? Eta horren barruan esan dugu krisietan esku hartzeko protokoloa, eta gero, hemen ja, forma hartzen da lehen, bueno, joan garen sortzen kontzeptu hori, bai? Ikuspuntu inklusiboa, neurri zuzentzaileak, ez zigortzaileak, ez dakiz zer, pues, bueno, hemen bebai, bete alda, dokumentu bat, non biltzen ditugu proposamenak, neurri zuzentzaileak, eta horretan edozein gauza bururatu alzaizue, osea, baina, bueno, komunitaterako ona direna, bai? Eta gero, batzarretako aktak eta txostenak. Gober, aurrera. Bale, seigarren puntua, eta jagoaz amaitzen markoarekin, bai? Banoa atzera, segun dutxu baten, putxu baten birkolokatzeko dana, bai? Komentatu ditugu, zeintzuk dokumentu batez be teoriko, batez be legalak, baina, bueno, esparru teoriko legala, zeintzuk dokumentetan oinarritu ginen marko hau eratzeko, bai, hizkuntza printzipio inklusiboak, hori, planteamendua da, zera ikaslearen sufrimendutik, bai, eta saiatzea erantzun inklusiboa emoten, bai, berari berez eta eskubidez dagozkion testu inguruetan erantzuna emoten, bai. Eta gero, fluxograma eta faseak, pues, bueno, nolabait batera aurkeztu ditugu, bai, fluxograma da, bueno, kuadro bat, non ikusi dugu, kasua planteatzen da, etortzen zaigu informazioa, eta gero baloratzen dugu, ia, norbanako jarduera plan egitekoa denala ez, edo ohiko neurriekin erantzuna ematekoa. Bai, lehenengo bidea hartzen badugu, pues, bueno, esku hartze talde bat sortzen da, eta esku hartze talde hori,
bueno, arduratzen da norbanako jarduera plan hori aurrera emateaz, bale, diseinatzeaz, gauzatzeaz, eta gero aurrera emateaz eta bian eta martxan jartzeaz. Bale, aurrera goaz orduan. Ja bagoaz, hemen ikusten duzuenez, azkenengo bi puntuetara. Norbanaren jarduera plana, esan bezala eta esliatzeko hemen bakarrik aurkeztuko dugu, bale, krisialdietan esku hartze protokoloa gai apurtxu bat gainetik komentatuko dut, eta komunitatearen, zera, komunitatekiko elkarlana den garrantziaz, beba, itzen godu apurtxu bat. Horik diapoak pasatuko ditut apurtxu bat gainetik, ze, bueno, informazioa daukazu behor, dira dibide batzuk, eta bueno, praktik nahiago dut, teoria ja planteatu dugu, eta zera praktikoak, zera, aurkestera, bai? Eta gero amaitzeko, disiplina arteko talde sorrera, hau da, komunitatean egiten dugunez lana, bai, disiplina arteko beste talde bat sortuko da. Bueno, aurrera noa. Vale. Hemen gau, bale? Norbanaren jarduera plana, norbanako jarduera plana, batzuta norbanaren, bezatzen, norbanako... bale, zeintzuk erabakiak hartzen dira, bale? Esaten du, pertsonekiko eta ikaskuntzekiko lotura onespen eta partaidetza prozesuan laguntzeko esku hartzea. Adingabearen sufrimendua, familia eta komunikatean duen eragina murriztu. Bai, beraz, horretarako, hasierako ebaluazio bat egiten da, bai, gero aztertuko dugu, normaleko jarduera plana. Bai, hezkuntza premia batzu diseinatzen dira edo planteatzen dira, bai, eta ikaslearen ez bakarrik mugak baizik eta indarguneak bebai, baloratzen ditugu. Bai, indarguneak eta ahuleziak, gauza biak. Eta ikusiko dugun dokumentuan eranskin batzuk daude betetzeko eta informazioa eskuratzeko, nik ikusten duan bakoitzean, fijatzen naiz asko aspektu positibo hietan. Eta batzuk ere bai, badaude, eta idatzi eta ikusten dituzunean, esaten duzu, ostia, barkatu, hemendik tiratu aldabe bai, bai, zergatik ezin dugu, zige zaiatu lotzen ikasle horrekin hau mai gaineratzen, ez da? Orduan, indarguneak ere badaude eta kontutan hartu beharko ditugu. Berriro ere, hemen azpimarratzen da, ja bagoaz, ja, zera dokumentura, eta tutoretza araudia eta kurrikuluma, bale? Hiru eremutan oinarritzen da jarduera plana. Ez bakarrik araudiak eta normak eta ez, bale, kurrikuluma eta tutoretza bebai agertzen dira. Eta gero, gogoratzen dugu bebai, zelan jarduera integratua eta profesionalen artekoa izan behar dela, bale? Eta horretan oinarrituta, diseinatzen dira ekintzak, bale? Amaitzeko, sintesia. Horrela, hezkuntza espazio egituratzaile bat sortuko du elkarrekin bizitzeko, eta ikasteko komunitate abegikor eta seguru batekin lotura sozial bat sortzeko bidea egiten lagunduko diona. Bai, hor ja, sintesia daukagu. Bai, egingo dugu lana komunitate baten barruan, eta saiatuko gara sortzen espazio egituratzaileak eta inklusiboak. Parkatu? La pregunta del millón, era para luego, baina bueno. Ikasle hauek, a ver, guk dauzkagu, zer, parkatu, esango dut lehenengo ez galdera. Ia ikasle hauek, bai ala bai izan beharko diren berritzegunekoak ulertzen dut HPV-zerrendakoak, ez da, arazo, zera, mentalak dituztenak. Ez, bale, planteamendu hau irekia da, irekia da. Marko bat daukagu, orain gaude azaltzen, eta gero dago norbanako jarduera plana egitearen aukera. Zuek jarraitzen orain esandako zera pautekin eta markoa putzu bat aztertuz, erabakitzen duzue ia horretarako den ikaslea edo ez. Baina ez da zertan izan behar HPV kulori arazo mentalak duen ikaslea bat, bai. Kasu gehienetan horrelako aktopatzen ditugu, bai, eta diagnostikoa daukatea potentea, ze horrelako puntura heltzeko kasu askotan zerbait gehiago dago hor atzean, bai? Baina ez dago inongo mugarik, bai? Zuek erabakitzen duzue, markoa jarraituz, eta ikusten baduzue baietz, ba, aurrera, bale? Planteatzen da, lotzen duzu esku hartze taldea, eta gero normaleko jarduerretan egiten da, bale?
Bai. Amagoia. Listo. Vale, eskerrik asko. Bueno, orduen hori, seigarren puntu honek hiru azpiazpiatal ditu, ezta? Lehenengoa da normalen jarduera planaren aurkezpena egin dugu eta en orduinez ikusiko dugu bigarrena, bale? Krisialdietan eskuartzen protokola. Hame beba informazio pioa, baina nik kontatzen dizu eta alde, hola, gainetik. Hor jartzen du lehenengo kuadrotzen, bi mota, bai, bi protokolo mota dauzkagula, izatez. Badago protokolo orokor bat, bai, edo marko bat, eta hori ez dago pertsonalizatuta, bai, hori eskolako organo gorenak onartu egin behar du, aurkezten zaio eskolako organo gorenari, eta gero ajan gordetzen da, bale? Ajan errofean islatu eta gordetzen du. Zer gertatzen da, ezin da bigarren mota, pues bueno, zera, eredu orokor hori referentzia hartu da, pues bueno, bai daukagu kasu bat, ikasle bat daukagu, pues bueno, loratzen zaizkio behin eta berriro horrelako jokaerak, eta krisialdian kasi-kasi bizi egiten da. Bai, orduan, ja, protokolo hori hartzen dugu eta personalizatu egiten zaio. Bai, eta hori, da, erabiltzen duguna gero, pues bueno, erantzuna emoteko. Bai, bale, zaiatzen da, koherentea, izatea, norbanako jarduera planean, planteatzen diren, zera, proposamenekin, bale? Berez ateratzen da. Bai, ez dugu planteatuko gauzaren normaleko jarduera planean eta gero horre eskuartze protokolo krisialdian planteamenduak dira, izango dira la contención a la primera, llamar a la policía, a la ambulancia, ez, planteatzen bat da normaleko jarduera planean. Egore, beste neurri batzuk, ebitatzaileak, aurre hartzeko, zera, puntu, dugu gorrenari neurri zera berriro, bueno, ez dakit, berko lokatzeko ikaslea eskuartze protokola ezin da egon antipodetan, bai? Horrek esan nahi du. Zer informazioa da oso garrantzitsua protokolo egin baino lehenago? Ba, ikasle hauek normalean izan dituzte beste horrelako krisialdiak gorantza doaz, bai? Eta aurrekoak igual ez dira hain gogorrak izan, baina bueno, aurreko krisi horiei buruzko informazioa eskuratzea bebai beharrezkoa da, bai? Horrekin lotuta zerk aktibatzen duen, bale? Ikasle, horrelako ikasle batzutan daukate fijazinoak ez dira pertsonalak, baina bai personalizatzen dituzte, hau da. Ez da beti pertsona berdinarekin, baina bai pertsona batekin. Orduen igual egon daitezke bi hiru aste beti sartzen pertsona berdinarekin arnasa hartzeagatik. Osea, ez dute behar beste gainontzeko zerari, bai? Beste batzuk irakasle batekin dakate hartuta tutore izan daiteke, PTA edo bere ondoan dagoen PTA, musikakoa, bai? Eta orduan jakin behar dugu, identifikatu behar dugu zer aktibatzen duten horrelako jokaerak, bai? Eta gero, ze pertsonak eta espazioek lasaitzen dituzten ikasle hauek. Bueltatzen gara, aipatzen dugu berriro, erreferentzia asko pertsona hori, bai? Komentatu dugu lehen, ordutegi bat izatea oso garrantzitsua dela, bai? Guardiak edo zaintzak edo, bai? Danauk implikatuta egotea, baina berak aukeratutako erreferente bat egon behar da beti hor en stand-by, como latente, bai? Eta edo zin momentutan, pues bueno, kubrituko dugu pertsona hori lasaitzeko edo ikasle hau, pues bueno, apurtxu bat jaizteko bere ansietate, bere agresibitate maila, bai? Beraz, informazio guztia, bai? Eskuratzea oso garrantzitsua da. Beste galdera bat? Bale, galdera bat. Ea ume bako itzeko talde bat sortu behar den. Hori da, tutorea, PTA, orientatzaia okulariarekin... Ostra, ba, galdera ona. Gertatzen dana da, inoiz ez dugu planteatu taldean, edo bintzen ni ez nahiz enteratu. Oso garrantzitsua da, igual bai, baina ez da inoikoa horrelako, eski ikasle hauek, hitz egiten dugu ikasle oso potente, eta zen. Eta horrelako bi ikasle izatea zentru berean, ba, bueno, ez dakit, nik erantzungo nuke baietz, zergatik, tutorea bera egon behar dalako. Orduen tutorea
oia izango zen terrible tutore horrentzat, eta bueno, eta ikaskide horientzat, horrelako bi ikasle izatea ikaskide moduen, Eta empatizatzen, sufrimenduaren etik egiten dute dan eta baina beste ikasle bai bizitzeko eskubi daukate eta tutoreak. Orduan, tutore berdina egotea horrelako ikasle biekin arraro izango zen. Orduan, nik pentsatzen dut, bai, sortu beharko direla bi talde eta bakoitzean egotea, bai, bere pertsonak eta gero jarraipena egiteko eta bai, orduan dena dela, egingo dugu gauza bat. Komentatuko dut, Pepe Motosorekin, ez dut aipatu, baina da gure referentea, gure berritzagune nagusiko zuen makina. Asi, galdetuko diot, jokabide taldekoa. Eta e-mailan jarriko dizuet, barkatu, PPT-an jarriko dizuet informazio hori, bale? Bai, jarriko dizuet horre erantzkinetan, zalantza, plaka, eta erantziko dizuet, bale? Beste galdera. Bai, ea normalako jarduera plana hori egiteko familiaren baimena behar dela. Bai, orain txelduko gara horretara. Orain txelduko gara, bale? Bai, orain erantzungo dugu hori. Ia familiak sinatu behar duen norbanako jarduera plana. Bale. Aurrera goaz. Non geratu gara, bale. Zeintzuk erabakiak ezten dira, bale. Ikaslea gogor jartzen danean, zeintzuk dira, zera, eusteari zera, laguntzeko helduak zeintzuk dira, bale? Protokoloan noiz aktibatzen dan, bai? Noiz, venga, ja, bai, hori normalean markatzen digu ikasleak eta bere jarrera eta egun horren jarreraren larritasuna be bai, bale? Zendolako noraino heldu den bere agresibitate maila. Bai, eta gero, saiatu beharko gara, espazioak berriro berreskuratzen. Bai. Zelako akordioak dira oso garrantzitsuak. Bai, ba, premiazko komunikazioa, distrakzio teknika, batzutan aldatzen diezu gaia, eta badoaz. Niri tokatzen zaidan pilotaje kasua oso bitxia da, zi, kontatzen zidaten, batzutan dagoela oso goian, oso agresiboa, eta handik minutu gutxira tak Mr. Hyde oiekil eta batean lasaitzen da eta zeuden dio zumon egingo dugu ez dakiz ez laguntzen didazu bai banoa eta ez da zer gertatu bai orduan kasu batzuekin pues igual saiatzen zara ikusten duzunean ja badoala gorantza plak saiatzea desbideratzen eta bideratzen beste bide batetik bai. Gero hitzak, bai, hitzak, beti, hitzak, ai, parkatu, hitzak, ai, ketxo, parko noga bat eraz, ahora, bai, hitzak erabiltzea, bale, eta hitze egokiak, eta badakit, nik oso kostientea naiz, ez pentsatu ez. Gogorra dela, pentsatzea orain momentu honetan, oza, ikaslea dago komuna egiten, subindo ze por las paredes, tirando grapadoras y ordenadores, eta subizan, a ber, bale, ez dakiz er, baina, bueno, saiatzea behintzat, kasu batzuekin posiblea da. Bai, saiatzea, usten dizute, saiatzen. Eta gero batzuk, bueno, batoaz jaizten. Nire eskola baten, referentziazko eskola baten, ikasle badaukagu, zeigarre maian, eta bueno, hori bebai oso kasu potentea da. Batzaren urtean, tresna hauek barik, sortu zuten, lasetxeko txoko bat, hori guardiak, eta bueno, eta urtean badago apurtxu bat da zai, hago. Apurtxu bat, lasaiago. Bueno, horrek zer esan nahi du. Aurrek urtean hartutako neurriek egin dutela bere nagina. Ba, nik pentsatu nahi dut baietz, eta profesional guztiek egindako lanak euki duela bere tekina eta bere furitua. Bai. Bueno, eta gero, azkena, hemen dago. Bale, familiaren baimen informatua eta krisi gertaren erregistroak eta komunikazioa zehazta. Gu familiari informatu behar diegu. Bai, hau da, krisialdietan eskuartze protokola, hau da, oso gogor jartzen direnean. Informatu behar ditugu. Baina gero, hau dago, normalako jarduera planaren barruan, eta saiatu behar gara bereien kolaborazioa, konpromisoa eta bat, baina ez daude behartuta. Bai, hori dira gu eskolan hartzen ditugun neurriak, bai, ez digute baimenen behar, zera, bueno, bizitzeko eskolan, ez da, horre neurri hoien artean ez dago ezer arraroa, bai,
Orduan, bueno, bai saiatzen da, lehen esan bezala, familiaren konpromezua eta oniritzea izan, baina planteamendua egin alda. Ba, aurrera. Taka. Komunitatearen elkarlana. Ez naiz parako hemen asko, porque ez gara helduko, ez dela. Joango naiz areineketan, bale? Bueno, hemen daukazu informazioa, bale? Eskuartze taldea eta jarduketa integratutako taldea, bata, errepikatzen da portxu bat, zera ingurunearen, komunitatearen garrantzia eta bar, gero lehentasunezko arauen plana eta kanporatzearen ordezko neurri zuzentzailea. Eta horretarako, Ross Green, autoreak, bai, horrek ematen du, zera, irten bide proaktibo batzuk, eta hori, PowerPoint honetan daukazue, bale, zera, kanporatzearen kontrako beste neurri batzu, bale, eta hor dago proposamen bat, orain ikusiko dugu, bale, eta gero, neurri zuzentzaileak eta berrakitzaileak, barkatu, berrakitzaileak proposatzea, bale, krisietan eskuartzeko protokoloa, bale, desregularizazioa prebenitzeko plana, ibilbide malguak eta inklusiboa, kontzeptua dira apurtxu bat komentatutakoak. Bai? Eta gero irakasle taldearen erabakiak. Gelan giro positiboa konfiguratzeari dagokienez. Niri da, hau da, gehien gustatzen zaidan. Bai? Hemen agertzen dira, bakoizko irakaskuntzaren garrantzia, praktiketako ikasle eta zebait tiratu aldugula, askotan, lehen ez dut esan. Baina ikasleek aukeratzen dituzte normalean beraiekin hainbeste denbora ez dauden pertsonak. Erreferente bezala, esan nahi du. PT bat, bedela, gorputz hezkuntzako. Bai, ikusten dute tutorea, como bueno, aita edo ama, bai, autoritatea, eta bueno, ni zutaz ez dut ezer jakin nahi, eta lotura egin behar badut izan beharko da beste pertsona batekin. Praktiketako ikasleak, ba, behar bada, izan daitezke figura hori. Zer gertatzen da? Ez direla hartu osorako, bai, da partxe bat, porque horiek egoten dira putxu baten eta gero badoaz. Bai, beraz, zaiatu behar gara, lortzen, berak lotzea, hurbiltasuna, zera, egonkorretasun gehiago daukan pertsona batekin. Bai, eta listo. Bale, komunitatearen garrantzia eta hor daude ikuspuntu batzuk eta kontzeptu batzuk. Marko teorikoa da batez ere, eh? Bale. Disziplinarteko taldearen sorrera. Ba, hemen taldekideak esaten du eskuartze hartzen, ari diren agente profesionalak daude. Bai, deialdi prozedurak eta parte hartzeko benetako aukerak hartzen dira kontuan taldea nortzuk osatuko duten erabakitzeko. Eta hemen sartuko dira hainbat eremuetako pertsonak. Esan dugu, aldundikoak, psikiatra, bere entrenatzailea, bere gitarra handerenoa, bere, bale? Funtzioak, ba, informazioa elkartrukatzea, bale? Eta jarduketa integratua planteatzea. Bai, familia egon behar da, edo egon beharko zen talde horretan, edo saiatu beharko ginen familia parte hartzen talde horretaz, be bai? Bale? Eta gero, inkluso, ez dut esan lehen, ikaslea, bai, saiatu beharko gara ikaslea parte izatea, bai, horrein ikusiko dugu jarduera planean. Lan planeta denbora izasinoa, hilean behin, eta gero ja, gauzak aurrera doazenean, ez badago oso informazio garrantzitsuri komentatzeko eta gauza ja, portxu bat ibiltzen doazenean, hiru hilean behin. Bale? Eta hori bai, normalako jarduera plana, normalen jarduera plana. Bost azpi punto, bale, definizio bat, laburra, oso logikoa, gako batzuk, apurtxu bat gainetik, pasatuko duguz, hau egiten hasi aurreko erabakiak, garrantzitsuak, bai, baina oso logikoa, ja, ja gaude materian zartuta, eta ja dana izango da ezaguna zuentzako, eta joango da forma hartzen. Eta gero, nola egiten da, eta zentzu diren erazkinak. Venga, ama, bos minuto faltaz ezkigu, eh? Ezke, behitu, ni pentsatzen nuen, nahiz eta ordu biak izan, ordu bat erdietan egingo genuela. Pentsatzen nuen, bueno, igual ez dago hainbesterako, baina bai, atzeratu da linkagatik, eta hori. Bai, galdera bat esan diazu? Bai, badago galdera bat, asko galdetzen dutena, eta da ikasle hauen perfilaren inguruan. Ea normalako jarduera plan egiteko hori diagnostiko bat duen ikasle bat izan behar dela,
Eta ea CRE-ekin joango litzateke aplikatiboan, edo? Baina hori erantzun dugu, ja, hori erantzun dugu. Ez dira HPV-koak izan behar, ez dira, ez dira. Gertatzen dena da, gehienak bai direla, bai. Horrelako portaera eta ara heltzen diren ikasle gehienek, esan dut lehen, zerbait gehiago daukate, bai. Beste motatako beharrak, bai, behar lodiak, behar larriak, bai. Eta ikasle horiek normalean bai daude, ziketa premia bereziren zerrenda horretan, bai. Ze diagnostiko esan daitezke, hainbeste, hainbeste. Baina hori psikiatriak egindako diagnostiko, ez dira psikopedagogiko. Bai, gerta daiteke egotea diagnostikoa ez duen eta ez duela izango beste ikasle bat más malo de los malos de los malos por vivencia por izan daiteke. Baina kasu horretan bebai egin alzaio normalaren jarduera plana, vale? O sea, planteamendua da laburbilduz markoa aztertzekoa da. Erabakitzen duzue baietz edo ezetz fluxograma horrekin eta gero ja normalaren jarduera plana, esan duzue, baietz, egingo duzuela, ba, egingo dugu normalaren jarduera plana. Aurrera goaz. Bai, eta ez zarete zertan fijatu beharko, ia HPV-ko zerrendakoa den. Ala ez, ze diagnostikoarekin. Beste gauza bat da, esan dugula, informazio guztia behar dugula. Hori bai, baina ez da baldintza bat planteatzeko edo ez. Bale? Venga, aurrera. Bale, diapo hau. Biltzen du orain arte esandako gehiena bi esaldietan, bai. Hezkuntza bakoa. Hau zelako planteamendua egiten dugu hezkuntza mundutik. Autoerregularizazioari laguntzeko ingurune komunitario bat sortu. Bale, errepikatzen da ez garela ez dugula lana bakarrik egin beharko kontzeptua. Beraz, ikaskuntzaren, araudiaren eta tutoretzaren eremuetan eta ikastetxetik kanpoko bizitestu inguruetan. Beraz, barruan, errepikatzen da, esandako ideia, ez bakarrik araudia, baizik eta tutoretza eta kurrikuluma bebai, eta gero kanpoko bizitestu inguruetako agente guztiak, informazioa eta hartu izandako neurria bebai, kontutan hartu behar ditugu. Bai, erantzun, benetan integrala eta inklusiboa emateko. Eta gero, egin duzuen beste galdera bat, hori da, ikaslearen eta familiaren baimena eta parte hartzea bermatuko duten komunikazio prozesuetatik abiatuta. Hau da, lortzen bagara, ikaslea bera parte izatea norbarako jarduera planaz, hau da, hitz egitea berarekin, osea, lortzea informazioa beraren gandik, berak parte hartzea norabait izango zen, berririk onena, eta familiarena, bueno, beharrezkoa, kasu honetan behar beharrezkoa da. Bai, horrekin denarekin, normalako jarduera plan bat egitean eta gauzatzean zehazten da. Bai, horrein bai. Definizioa, beltzez, kasi berrira, kasi berdina, bale? Ikasleak aurrera, nire kontzeptu hori piloan gustatzen zen, ikasleak aurrera egiteko, bai? Txe, kanpora egiteko, jazta, kendu dugu arazoa eta listo, baina ezki ikasle hori gogo da gurekin. 16 urte bete arte egongo da sistema barruan. Bai ala bai, sistema barruan. Beren da gurekin, ezurekin, zurekin edo besterekin. Bai, baina gutariko baten batekin egongo da. Orduen, guztion, zera, oberako edo ez dakit, guztiontzako izango da asko hobea, planteamendu horretatik, pentsatzen badugu. Aurrera egiteko, bai, beharrezko neurri eta laguntzei buruzko erabaki guztiak, jaso behar dira ideiak dokumentu horretan biltzeko, bai. Era berean, helburu hori lortzen laguntzen duten gizarte eta osasun errepikatzen dira, bai, ezikeran ikusi duguz, gizarte eta osasun eregileen beste eskuartze batzuk jasotzen ditu. Baita, hartutako neurrien jarraipena ere. Bai, hori da definizioa. Hau da, aurre egiteko kontzeptua, bai, eta gisa, bueno, erantzun komunitari eta inklusiba. Bale, gakoak, bai, erregulatu gabeko portaera, bale, duen ikaslea eta haren laguntza zarea dira esku hartzearen subjektu. Bai, ez da bakarrik, baizik eta beringurua bebai. Gero, erantzunak izan behar dira ingurune inklusibo batean.
Bai, esan dizuet, hau markotik ateratako kontzeptu batzuk ja diseinatzen hasteko. Eta gero, parte hartzea eta adostasuna. Amaitzeko, esku hartzea integratua izan behar da. Bai, eskolakoa eta kanpokoa. Bale, aurreko erabakiak. Laguntza teknikoa bilatzea, norena, HPB alkulariena. Bai, premiazko prebentzioen urriak, eta esan dugu, a poder ser, zuzentzailea. Bai, eta zuzendaritza taldeak ezagutu eta onartu behar ditu. Irakasle taldeari informazioa emon, konpartitu danok egoteko kasuaren gainean. Bai, eta akordiak eta kompromisoetara heldu. Eta gero familia. Bai, hau dira sintesia. Bai, orain iruditzen zaizu igual errepikatzen ari garela eta errepikatzen ari gara. Baina, claro, azaldu dugun esmarkoa, bueno, nahiko sakon, bai? Orain errepikatzen gara, baina gero zuek ja honekin, informazio honekin, norbanaren jarduera planarekin, planekiko informazioekin nahikoa daukazue, bale? Ja izango zen bakarrik honek bokatzen digu, bergogoratzen digu, pues bueno, marko bat dagoela aurratzean eta horretan oinarritzen garela, bale? Baina honekin aurrera eta erantzun bat emoteko nahikoa izan behar dugu. Bale. Egiterakoan. Berriro pausuak, hasi faseak, bale? Informazio iturrik identifikatzea, gero, arau, tutoritza eta kurrikuluma, bale. Dauzden tresnak baloratzea, zeintzuk tresnak dauzkagu, bale? Ikasle referente bat, ikaslearen txar, bale? Ikasleak gainezka egotekotan, zer neurriak, bale? Egituratu gabeko espazioetan zer neurri eta zer jarraibide hartu erabakitzea. Hau oso garrantzitsua da. Neurriak hartu beharko ditugu ez bakarrik gela barruan, baizik eta bai, jantokian, eta patiotan, sarreretan eta irteretan, bale? Horretarako bai pautak eman behar diogu laguntzeko berari. Krisian esku hartzeko norbanako protokolo bat egiten da, gero jarraipena, bai, informazioa konpartitzen da, irakasle taldea, zuzendaritza, familia, euskaria onartu behar dute, esku hartze taldeko koordinatzailearekin, hobe tutorea eta familia sinadura. Bale? No tengo yo tan claro que la familia tiene que firmar del todo, Hori bai jarriko dizuet. Hilabete ematen da norbanako jarduera plana amaitzeko. Pilotajean dauden ikasle zera zenturekin epe batzuk daude, bale? Orduen identifikatzen dutenetik hilabete bat daukate egiteko. Pasaren urtean identifikatu ziren eskasuak, pues zera urriaren amaieran edo izan da ezarritako data norbanako jarduera plana amaitzeko eta bueno, konpartitzeko. Erazkinak, bagoaz. Praktikos, muy praktikos. Hasierako ebaluazioa, bai? Hori da, planaren lehenengo, bete behar duzuen lehenengo pausua. Sigo. Bigarren pausua, eskuartze plana bera. Eta, hirugarren pausua, jarraipena eta ebaluazioa. Bai? Laugarrena, ebaluazio psikopedagogikoa. Ados, lau ebaluazio psikopedagogikoa, hiru, ebaluazioa, bi, eskuartze plana bera, eta lehenengoa, hasierako ebaluazioa. Bale? Eta lehen ikusiko du. Indarguneak, hau bai dago ondo, Indarguneak eta zailtasunak bere bizi testu ingurunean. Eta gero, ikaslearen indarguneak eta zailtasunak. Bale. Ilo bemos. Jarraitu, ez begiratu taula, zuek jarraitu esaten duena. Venga. A. Bizi testu inguruko indarguneak. B. Bizi testu inguruko zailtasunak. C. Ikaslearen indargunea. D. Ikaslearen zailtasunak. Bale? Beraz, eskema oso intuitiboa. Eta haren bagoaz. Bizi testu inguru, ez da? Esan dugu indarguneak eta zailtasunak. Venga, pues lehenengoz, indargunea. Bizi edo interakzio testu ingurua. Eta hemen agertzen dira hainbat testu inguru. Alde batetik, familia, familia zabala, klan, edo simotatoko familia, bale. Gero, babeserako baliabide komunitarioa, etxe funtzionale eguneko zentruak aipatu ditugunak, ezta? Aldundia, beste baliabide mota, komunitarioa. Gero, adiskidetza berdinen taldea sare sozialak, ia dauden ala ez. Gero, ia zenolako beste jarduerak egiten dituen, kirola, kulturretxean ez dakiz zer, eta gora, eta gero, eskola eta institutuan. Ze ere, gure inguruan, gauza honak dagoa ikaslea. Ikaslearen txar, garrantzitsuak diren
eta eragin positiboa duten pertsona berak esan behar ditu. Bale? Jarduerak, ohiturak, errutinak, baina positiboak, kompetentziak eta ikaskuntza bitalak, instrumentalak, afektiboak, orain ja betetzen dugu, eta zer ekarpen egiten dion esku hartzeko planak. Berdina? Berdina, bai? Hau? Berdina? Eta hemen, oinarrizko arriskuak beharrezkoak diren aldaketak eta testuinguruan aldaketak. Zer hartu behar dugun kontuan esku hartzeko planea. Ados, ikaslearenak. Indargunen identifikazioa. Ebalatzeko dimensioa. Baloreak, interesak, kompromisoa, eskola gaitasuna, automotivazioa, berdinekiko harremanatzeko gaitasuna, eta bar, eta bar, eta bar. Zeintzuk, hemen identifikatzen ditugu, eta gero zer ekarpen egiten dion esku hartzeko planari. Bai? Amaitzeko, zailtasunak, bai, hau da, Ross Greenen galdetegia, aipatutako galdetegiaren egokitzapena. Bale? Orduen, alde batetik, gaitasunak, zailtasunak, bai? Parkatu, hau da, eskolan, eta hau da, etxean. Bale? Eta hau, ikastetxean berri gara. Hiru ere modez berdin daude. Transizioak egiteko zailtasuna. Inoiz ez, batzuetan, askotan beti. Denboraren ebaluazio txarra. Bai. Arazo baten aurrean konponbide sorta bat kontuan hartzeko zailtasuna. Bale, honek ematen dizkigu datu batzu. Eta honek ematen dizkigu beste datu batzu. Gero, hartzen ditugu taula biak, identifikatzen ditugu iten esanguratsuenak eta idazten ditugu hemen. Bale, gaitasunetan, esparkatu zailtasunetan, azaltzen dugu eta gero zer ekarpen egiten dion esku hartzeko planari. Eta gero, konpondu gabeko arazoak identifikatzen ditugu hemen azarpena eta berdina. Bai, beraz, hemen sartzen ditugu datuak, zailtasunetan, bale? Hemen idatzi, indarguneak, zailtasunetan bakarrik gurutzeak markatu, bale? Eta gero hortik zurgatzen dugu informazioa, taula bi hauetan egiteko. Eta orduan ja daukagu planteamendua bilduta. Hemendik bakarrik jarri dizuet bi diapo, ze konpartituko dizuegun dokumentuan agertzen da dana eta txapa ez emoteko, bale? Hemen agertzen dira esku hartzearen helburuak. Pla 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 pla. Itze gendugu beraietaz, behin eta berriro. Bale? Eta hartuko dugu bakarrik eredu bezala, ba iten bat. Tutoretza eremuan ikaslekin esku hartzea. Esku hartzea uneak egintzak alde batetik. Agurrerako errutinak egiten ditugu. Tutoritza personalizatuak egiten dira adierazpen librerako uneak. Nortzuk diren arduradunak, noiz eta maitasuna. Bale, bueno, eta horrela tutoretza esparruan, arau diaren esparruan eta kurrikulumen esparruan zera taula batzu. Bai? Eta gero, ebaluazioa. Arau eremua berriro, tutoretza eremua eta kurrikulum eremua. Nada. Arauen eremua, hau oso erreza da betetzeko, eh? Balorazioa, bai edo ez, eta gero beste batzutan, kokatzen duzu batetik laura, baloratzen duzu, eh? Bai, ahi, parkatu. Eta hemen dago, lorpen adierazlea, bale? Zer planteatzen dugun, zindan hori, lorpen adierazlea. Bai ala ez, evidentziak, eta gero, zerbait aditu nahi badugu, pues, oharrak, bale? Adibidez. Komunitatearen aldeko neurri dagokienez, erabaki da adingabeak beste pertsona batzuekiko elkartasun neurri gehiago hartzea. Bai, ala ez. Oinarrizko lerroa hilabete honetan. Eta hau, baloratzen dugu hilabetea amaitzen denean. Bale? Asteroko batzarrak eta gero hilabetearen amaieran ebaluazio batzarra egiten dugu eta baloratzen da. Bale? Tutoretza eremuan. Eta gero eremu kurrikularrean. Bale? Ebaluazio psikopedagogikoaz. Ez dugu hitz egingo, baina hor dago esan da, pues, bueno, batzuk ez direla esan beharko, bale? Gureak. Pilotaje, kontatu dizuet, ja. Bale? Hemen daukazue, pilotaje, bueno, gutxi gora bera esperientzia, datuen babesa, eta ez babesa ez dizuet esan zintrua, ez ez gaiago. Listo? Baina, bueno,
zikira kokatzea, bueno, martxan daudela zentru batzuk, eta nik ezagutzen dudana, eta, bueno, gogoarekin eta horrela doa zera. Bai, definizioa, dagoa zue, ba, ja, izango zen errepikatzea, gero egoera helburu bat, baina helburu garrantzitsuenak dira, baina errepikatuko ginen be bai, bale? Osa da, pilotajea da, azken fina, zentru bat, edo, bueno, batzuk kasu honetan, jarri direla martxan, eta gu gaudela beraien ondoan, apurtxu bat, pues bueno, ondoan, izatez hemen lana egiten da zentruetan, osa, gu bai, bueno, prestatu genuen, material hau eta hori, Pepe batez ere, eta gu lagundu apurtxu bat, eta orain gaude hor ondoan, behar bat dute zerbait, baina, lana zentruetakoa da, eta pilotajea da hori zalantza baldin badauzkate, pues bueno, komentatzen digute, eta momentuan eraman albat dugu erantzunea eramaten dugu, bestela taldera eramaten dugu, ostegontan daukagu batzarra, jokabide taldekoa, eta bueno, planteatzen ditugu kasuak, ebai. Pues bueno, joateko aurrea da, eta joateko aberazten, eta proposamen guztiak eskuratzen, biltzen, eta bueno, dokumentua gero eta aberazgarriagoak eta lagungarriak izateko nahian. Bale? Eta hemen, lan planarekin amaitzeko, prestakuntza, zelako agotza, Prestakuntza. Lehenengo hiruekoan esku hartzeko taldea, bai? Bigarren hiruekoan komunitatea, eta hirugarren hiruekoan ebaluazioa, bale? Datuak, informazio esanguratsua, landetako materialak eta esperientzien ondorioak partekatzea. Gero, norbanako jarduera plana bera, EPEA dauka, bai? Esan genuen, urriaren erdialdean, planteamendua, Bale, berrikuspena, hilabetero, lehenengo eta ebaluazioaren amaiera. Ebaluazioa eta ondorioak amaitzen denean, bale? Hirugarren ebaluazioan. Eta gero zenolako laguntza, prestakuntza materialak, aholkularitza, Moodle Teams taldea sortzea. Hau da, pilotaje honetan, horrek zer esan dugu, pilotaje horretan, konpartitzen direla, material pilo bat, Moodle-en eta bueno, Teams-en bitartez, ba, bueno, zentruetan eskuragarri izateko. Bai. Informazioa biltzeko, interpretatzeko, terabekiak hartzeko, taldeak eta koordinazioak. Lehenengo maia, eskuartze taldearen azteko bilera ordu bete. Hori, zentruan egiten da, bai, eskuartze taldea biltzen da. Gero, hilean behin, hileko bilera, eskuartze taldearen ordu eta egun bera, bai, aholkularitza eta figura komunitarioaren, osasun mental, espazio soziala, parte hartzea. Ni, adibidez, saiatuko nahi joaten, hileko batzar horietara guztietara, eta lona azpunuen taldearekin, bale? Eta gero, hirugarren maila izango zen, hiru hilean behin, bale? Horretan bai ala bai, egon beharko ginen jokabide taldekideok, bale? Komentatzeko, baina, bueno, uste dut, bueno, kasua jarraitzeko, hobe, zikiera, hilabetero, bai? Eta gero, laguntza taldea, aholkularitza taldeak biltzen ditu, bai? Eta aholkularia aritzen da bere zentruan. Informazioak, bai? Taula batzuk egiten dira, eta hor biltzen da informazioa. Eta gero, bi erantzki. Hemen daukazue, krisietan eskuartzeko protokola egiteko, eremu, lege esparrua, bai, esparru teoriko aprutsu bat, protokoloaren sedea, hau, zuentzako, bai, informazio gehiago behar izango bazen dute, hori, atzepi balkulariarekin eta beraile gurekin, bale, eta zera, kontaktuan hasiko ginen, eta gero azkenengoa izango zen hau, bale, hemen daukazue, hemen landutako dokumentu guztiak, markoa dago, norbanako jarduera plan egiteko azkenengo bertsinoa, eta gero faltako zen bakarrik PPT-a, bale, gaur landutako PPT-a. Hori, nik, eragingune bakoitzeko, zera, pete mitegik ideei pasatuko diet, eta beraiek berbidaliko dizuete zuei. Bale? Eta, azkeneko galdera, parkatu denbora batik, Bale, ea, aurkeztu dituzun taula horiek datuak biltzeko, ea nortzuk bete behar dituzten? Taldea, esku, normalako jarduera plana egitearen, diseinatzearen arduraduna, eskuartze taldea da, aurkeztu dugun eskuartze taldea, bale? Eta gaina jartzen du bere funtzioa, norbanako jarduera plana egin, orduen beraiek egiten dute, baina bai horrekin zetorren lotuta informazioa, bai? Eta horretarako, ba, beste irakasle batzuen informazioa
ba, izan behar da, oza, egon behar da hor, oso beharrezkoa da. Eta esan dugu bai, kanpoko agente batzuen informazioa bai, garrantzitsua dela, baina betetzeaz, zera, betetzearen ardura esku hartze taldearena da. Bai, eta ea noiz bete behar diren da hori? Esan dugu, a ber, orain pilotajean gaudenez, urriaren amaieran amaitu dute, bai? Zera, normalako jarduera plana. Zuek, hasiko bazinatea aurten martxan eta erabiltzen tresna hau pilotajetik at zuek edozein momentutan erabili alduzue zera tresna, bai, edozein momentutan. Horretarako ez dago denborari, imagina ezazue agertzen zaigula esandako horrelako kasu bat, bale? Etortzen da ikasle bat beste eskola batetik, kontrolatzen ditu bere, bueno, bere nahiak, bere gogoak, bai? Ez izatearen ja lehenengo egunetik desberdina, bera agobiatuta dago, baina bueno, eta badoa barrutik goratzen, pum, eta gabonetan, urduritasuna, gabonako porrak, ez ziren zer, ez da gizert, hartu egiten da, bomba! Eta, badoa, bueltatzen da gabonetatik, ez duzu egon, egual denbora honekin, lasaia bueltatzen da, eta ez bla bla bla, momentu horretan, hartzen duzue, baloratzen duzue, eta norbanako jarduera plana, planaren planteamendua az daiteke egiten. Bai. Kontua da, komentatu dizuet hori pilotajean ba, epe batzuk markatu genituen ba, pilotajea denez, pues, ordenez joateko. Bai. Vale, gero galdetzen dizute, ea dokumen, oza, protokolo hau edo onartuta dagoen, ikuskaritzak onartu duen, vale. Oraindik... Tiene todos los sellos de la comunidad... Bai, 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 erabiltzen da. A ver, bai, protokoloa konpartitu dago, bai, bai. Vale, gero esaten dizute, ea jarri dituzun adibideak, ingurune inklusiboaren adibide bat, eta neurri zuzentzaileen adibide bat. Egingo dugu gauza bat horretu. Bidaliko dizuet zerrenda bat, no? Ez que orduan gatik, ez que... Ez me da, como palo. Bidaliko dizuet, bale, apuntatu duzu ez da dana. Eta aurreko galde. Bale, bai, bidaliko dizuet, bale? Eta? Gero, gelditzen da ere zalantza, hori ikasle hauek, nahiz eta imaginatu, zerrendakoa ez dela, berritzeguneko zerrendakoa ez dela ikaslea. Horrelako jokabide bat baldin badauka, protokoloa zabaltzen baldin bazaio, norberako jarduera plana martxan jartzen baldin bada, sartu daiteke berritzeguneko zerrendak laguntza gehiago izateko? Printzipioz, ez. Dira bi gauza desberdin. Ez que HPV zerrendan zertzeko diagnostiko, osea, premiazko berezi bat, osea, premia bereziak dauzkate eta diagnostiko batekin etortzen dira. Eguneko gogorara gota baika. Enos, desfavorecido eta igual, baina eta horrelako kasuetan, bai, izan beharko zen, bai, bai, bai. Diagnostikoak baimentzen badu, zitzailea edo PTEA izateak, bai, baina bestela ez, oza, hau ez da bide bat zitzailea edo PTEA edo logopeda edo izateko. Bale, eta gero, kontentzio fizikoaren inguruan ere galdetzen dute, ea nork egin beharko luke, familiaren sinadura beharrezkoa baldin bada... Hori da, La pregunta del millón. Nork ematen digu formazioak, nork esaten digu, kontentzioa nola egiten dugu, zentru batzuk bere kabuz egin dituzte formazioak. Nik ez dakit, ez dago ezer ez idatzi eta hor, bueno, bai dago, baina... Lehengo dugu gauza bat, hori, hanka ezartzeko, hazi hor lo dugu, kontua zentzilea den mundu, hau galdetuko dut. Hau bai galdetuko dut. Porque da komentatu dugun gauza bat, baina bueno, gero hainbeste pertsonekin hori informazio hori konpartitzeko nik nahiago dut izan hori, informazio darri bat. Eta ezago dizuet, kontentzioarena. Bai. Ez que oso peleagudua da. Zentru batzutan zer egiten da? Lo mínimo, lo justo, kontakturik ez, beldurra diegu familiei,
salaketak ez dakiz zer, esan dugu lehen, familia guztiak ez daude gure alde, eta bir gaitezke bat batean erasotzaileak gu, eta ez dugu nahi hori, gainera gaude beldurtuta, trist, oso txarto sentitzen gara, eta gainera, pentsatzen dugu, jo, igual gainera gure kontra dator, mira, que se pegue por aquí, por allí, baina batzutan bebai, ba, kontentzen egin behar da. Horrengo pausua da, eta zentru batzutan egin da, deitu bat bira, ambulantzia bat etorra daitekela, eta segun eta zer, polizia bebai. Eta gur, hori bai, nori dagokio, printzipioz, jarraitzen badugu, ikasturtea hasierako ezpena, ohiko tutorei, ohiko irakaslei, eta bigarren aldiz, PTEi, eta kasua, hezitzaileei. Baina, esan dizuet, galdetuko dut, ze nik nahi dut bai horri buruzko erantzuna. Bai. Bale, eta nero beste galdera bat egiten dizut ere, adibidez, HCPD-ko ikasle bat baldin bada, eta baldin bada dutanera, adibidez, sarbideratu egokitzapenak edo beste dokumentu batzuk, norberako jarduera plan hau, okabide agaitik egiten dena, aparteko dokumentu bat izango litzateke beti, edo beste bai. Dokumentu batzuen, batzuetan, ez, urren gortean ikusiko dugu, entzun da denetarik, eta gainean norbanako jarduera plan hau deitzen da, zaizen berdina baka, zera, ikastetxe zerrende zerrenda den ikasleik dakaten berdina da, norbanako jarduera plana. Eta horren gurtean ez dakite ikasle guztiek izango duten, edo ez norbanako jarduera plana, eta gero gainontzeko planak, edo proiektuak barruen. Ez dakigu, baina izatez da desberdina, guziz desberdina. Hau da, plan bat, hori, zera, jokaera desregulatuak, larriak, gainera, tratatzeko. Lehi erantzun bat emoteko. Ez da kaserik guztirik normalako jarduera normal plan batekin, pire bat daukala horra espian, urte beteko desfase kurrikularra, dislesia harina diagnostikoa duen ikasle batekin. Ja, ez da kaserik guztirik. Bai, listo? Bueno, pues, parkatu, enzerrez baino lehen, berandu asteagatik, parkatu berandu ametxagatik, eta bueno, esan dakoa, bale? Magoiak badaka dana idatzita hor, eta faltatzen den informazio hori, erantxiko dizut igual, PowerPoint honen amaieran, oharrak, bale? Eta hori, eskerrik asko horregoteagatik, pena bat hori, interazioa putxu bat hori a tres bandas izatea, baina bueno. Eskerrik asko bebai PTE mintegik idei, eta jokabide taldeki idei, bale? Eta Joselito, Ikatero, eta Magoia bai. Estoy como los famosos a despidiendo. Venga, azte hon bat izan dezazue. Vale? Eta edozin zalantza esan dugu, vale? HPB alkulari galdetu, eta miraiek dakote gure referentzia da bai. Happy week. Buena semana. Gero arte... Bai? En el 3 de enero. Ya no podrás.